Nork ez ditu ezagutzen ez, hartz formako gominola horiek, aurten 100 urte bete dituzte eta ziurrenik probatu dituzula. Horiek ez badira, marruizkoak, platanozkoak, arrautzak denetarik daude goxoki dendetan eta horregatik Oñatiko Mizke goxoki dendera etorri gara Maribi igartuarekin horietaz hitz egitera. Goazen bada barrura gehiago ezagutzera. Bueno, Maribi, ja zenbat denbora zoaz ez, hemen lanean? 38 urte inbiotoin iraian. Eta urte guztiagoetan ez, nabarituko zen alako bilakaera bat gominolan aldetik, denda bertan ere bai? Bai, asko aldatu da. Gominola danetik, baina gominolak esnak usanituak, pajitak eta hori be aldatu ina asko. Lehen zan dana granela, oina paketetan granela badauz, baina gutxitxu hau. Lehen izketan aritu gara baita ez, da gominolen artean esan didazu badaudela veganoak esaterako? Bai, veganoa dauz, eta bada geixenak ez, baina badoia da pitinka saltzen. Eta, jentia oso guztua dau, minela horrekin. Eta, aurten justu 100 urte bete dituzte hartz formako gominolek, nahiko arrakastatxoak dira, nabaritzen dezu hori hemen? Ez da notaiken hola 100 urtego, ez da notaiken hori. Igual, tia, ez da enteraiten hori 100 urtego, ez da enteraiten. Eta gominolak ez, asko ikusten ditugu forma askotakoak, baina nola egiten dira edo zer dakizu? Nik ez dakit asko, segula ez dut ikusi gominolak egiten. Oso gusto farengo nintzen fabriko batea ikustea, oso gustua, hori gisa da. Baina, formak asko, normalian izatez gominola berdina da, oizixa berdina, eta formak aldaketan daue. Nik bezdainen dutena da, plantxak desberdinekuko daue eta makina berdina ingo dagoela. Makina berdina bai, zapore askotan ez berdina izaten da. Zaporea oso desberdina dira, oso desberdina. Urdina, gero mehin gaina pintxau egiten dau eta gauza horrek. Olako gauzak ez, txikiei gustatuko zaizkia? Bai, asko. Txikiak eta handia bai, handia bai. Handiak aipatu dezu ez, askotan gominolak agian aurrekin lotzen dira, baina bezeroak izango dituzu baita helduak? Bezeroak, geixenak, geixenak. Gominolezale asko dauz, eta gaina edadiekin geixo. Eta zeuri, zein gustatzen zaizu gehien edo? Nik ez naiz, jaten dut, baina ez asko, ontxien hasi naiz pito bat probaiten gauzak, baina ez nahi sola oso karamelua, tixanak eta hori, bai, horrek asko guztien tixat. Eta gominola, veganoak, hasi naiz ja, ez naiz gominola zale, baina veganoak osoa dira, oso lograuta dauz. Milaka gominola ikusten ditugu hemen daudela, zein dira ez? Hemen debagoienean gehien saltzen direnak. Honek, marrubizko honek, bihatzak. Gero, mutikotxuak, honek, por ejemplo, honek asko. Barruan dako gominotxua. Honek handixoa da, baina mutikuak normalian txikitsuena hartzen daue. Gero, handixak bai, baina gutxitxua. Gero honek txikitsuanek, pulpuak, honek. Eta batzuk azukreduna daude, beste batzuk garrak. Hori da. Danetik, ez da bat geixo azukarrak ino ez da, parra. Gero dauz reienuak, honek dira gominolak, baina reienuak. Honi behoz ondo. Honei bat hartakiteko, jokua emuten dau. Zati koloriatik eta hola. Eta veganen inguruan egiten den? Veganoak dauz, por ejemplo, hau veganoa da, hau da zumo de frutas. Hau oso biuna da. Eta veganoa da eta da sin gluten. Eta arazoa dakona, honeik oso ondo. Eta, geixenak dira sin gluten, karrerina da, glutenako problemia dakonena, amendik ezin jau hartu. Zatik, palak eta pintza behantzako, kontaminauta dauzelako, behantzako. Orduan egin miana da, pakete bate zabaldu eta behari emon.
ez dako bixau. Gero hau, por ejemplo, hau neguan asko saltzen da. Hau asko pikatzen da, eta da asidua, oso asidua. Ordan, hau ja, jente nagusi hartzen da, jente nagusi. Lehen aipatu dezunez, aurra hundi hori. Bai. Gero honek, esatez, ikusten dugu, ni izaten dira, bere izena da, meon espiz, ez dakit ikusten da, bai, oso ikusten da. Eta asko saltzen da, hau, hainan eta pegatik dira, eta honek asko. Eta azukarrakin ala eta azukar gabe. Eta gero honek haundixak, asko saltzen dira. Hemen oinatin txantxikuak asko. Honek asko. Hau bat tartak itiko eta hola, honek haundixak danak, Honek, hau ere bai, hau delfina. Honek danak, hemendik, unaino, dia veganuak. Sukarrakin, botillas, sukarrakin, honek. Zaporean Zaporea desberdina da, bai, desberdina da, oso desberdina. Gero, estomoguan dako, honiko betea dira. Bestia dia gomak, orduan azkenian asko jaten bazu, bota horia eta tupako mina, ez? Honei, eta gero honek, hau da zumo de fruta, honei dia gajos. Honei dia gajos. Orduan honek, biuna dia, eta dako saboria, naranja dia naranja, de sandía, limón, fresa. Son frutas berdinak. Frutas berdinak. Eta da, de zumo, eta hori dia, Tartak edo tarta formak osatzen dituzu gominolekin? Bai, aspaldetik hasi nintzen. Baina, esan pikin bat, enkarguak eta hola, munbe enkargua dia dana, enkargua egiten dira, baina, esan, jentia esan, esek isen. Baina, bai, pandemia zi aurretik eta hola, ja pikin mageixau, eta ja pandemian izan da, goraldea, eta, ondio be, oso ondo, egiten dira. Danak egiten dira personalizeta, orduan bakoitza, bere gustukoa, eta, bete, zinakin, eta gozake. 38 urte hemen lanean, gaur egun webgunea ere baduzu, Instagram ere bai, bertatik saltzen dituzu halako tartak edo... Bai, asko, Instagramatetik asko, asko. Eta jentea enkarga egiten da bai, Instagramatik ikusten egiten dauen, nik Instagram epiten dut, eta, dakote WhatsApp business, ordanan ipiten dut bai, eta, jentea ikusten da, eta handik, nibio eta hene alabian urtebetetzea da, honek gizonan urtebetetzea da, eta gominola sale da, eta, hortik asko. Body bump.